GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura nabarituko dute. Heldu dira Sanduzelaiko jaiak. Larun batean arratsaldeko 5:00 Sarasate pasealekutik kale jira. Auzoko elkarteak udaletxera igoko dira Sanduzelaiko jaiak laster ospatuko direla aditzera ematera. Astelenean arratsaldeko 5:00 Karrikagunen ahalduntze feminista tailerra. Feminismo eta eraso sexisten inguruko hausnarketa emakume eta gizonei zuzendua. Jai herrikoi parte hartzaile parekide eta euskaldunak, gora Iruña! Zurekin maite, zurekin sentitzen naiz, arresirik gabe. Bizikidetza Erein. Apirilaren 16an larunbata arratsaldeko 7:00 Iruñeko planetarioan, La mirada del otro antzezlana Proiektu 43.2 taldeak sortua eta taularatua. Parte hartu. Bake bizikidetza eta giza eskubidei buruzko jardunaldiak. Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua. Euskal Herria Irratia. Orain, lizentzia ofizialarekin. Beti zuen baimenarekin. 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala. Euskal Herria Irratian. Egunon entzule goizeko 9:00 eta 5 minutu direnean Euskal Herria Irratia zure sintonian pozez beterik alai eta kontent ostirala baita Metropoli Forala zeharkatzeko gogoz gaude. Astelenean hain urrun ikusten genuen ostirala iritsi da eta aurki Sanduzelai eta Txandreako festak, jai giroa eta banderinak. Apirilak 15 ditu eta 9:30 gonbidatu ilustre bat, Patxi Zabaleta izanen da gurean, politikari erretiratu, abokatu, idazle, esperientziaren tertulian, aktualitatea, solasean. Asteburuari begira zine estrenaldiak eta Mallorca eta Osasunaren arteko partiduaren aurreko kronika eskainiko dizkizuegu. Berriagunkariko kazetari Edurne Elizondorekin Iruñeko udal berdintasunaren plana zariko gara eta amaitzeko musika Toño Muro balerdi taldeko gitarra jotzailearekin bere eskutik artista bizkaitar baten musika Txuma Murugarren hauexek eta beste hainbat kontu datozen 2 orduotan euskalherriirratia.eus FMko 91.4. Metropoli Forala. Egunon, Juan Cruz Lakaste. Egunon, Peio Arginarena, egunon, Metropoli Foral Darmaiteok, eta egunon, Jakina, Igor Eskudero, ari, Eskudero teknikari. Egunon, Bikote. Aizu, Peio gaipatu du orain, eta arestian, gure albistegian, Mikel Bujandaren albistegian, somatu dut denboraldiko lehendabiziko auzoetako festen gaineko kuña, ez da? Gaur uste dut aireratu dugula, Sanduzelaiko festen ingurukoa. Sanduzelaiko kuña, bai, hori da. Didio, iritsi gara festen... Iritsi gara, eta behin hasita ez dago... Ez dago atzera bueltarik. Bere alakoan Sanferminak, eta ja urtea maitu zaigu. Bai. 2017an gaude, ia. Bai. Atarrabiako jaietan gaude, ja. Atarrabiako festetan, azkenak izaten dira. Horregatik, horregatik. Eta atarrabiarra dugu Igor Eskudero jauna. Bueno, Sanduzelaira jaisten zara? Bueno, batzutan. Askotan, txantrera gehiago juten naiz, baina hurbiltasunarengatik, Bai, eta gero ere txantreakoak sonandikoak dira, ezta? Bai, hori da, beti izan dira. Ni nola Sanduzelaikoekin, politikoki zuzena garen eta ez dugu inor aserrara zen. Hotz handia pasadute Sanduzelai. Hori izan dut, hotz handia pasadu Sanduzelai. Hori ere, bai, hori ere ala da. Gazte garaian, duela ez da gizen bat urte egiaren aitortzeko. Hori ere, ala da, lehenengoak izan da oraindik, bueno, horre freskotasuna... Eman diezaiogun buelta honi. Ze polita diren Sanduzelaiko festak, eta ze jatorrak Sanduzelaiko jendea. Joan den urtean, han izan ginen jotzen, nango jaietan, eta oso gustora, Bai, Bourbon Kings. Oso gustora, oso gustora. Bai. Right now, zuzenean. Live. Hori da. 9:07, Igor Pertxianar favorez.
Prentsa irakurketa Optika Iruñaren eskutik. Berriak, lehen orrialdeko argazki eta goiburu nagusiak Euskaldunon hiri buruzagiari eskaini dizkio. Azalaren 2 eren hartzen dituen argazki handian, Joseba Xiron alkatea Rodezno kondearen plaka kentzen ageri da. Goiburua, erori da Rodezno. Diario de Notiziasek antzeko argazki nagusia dakar. Argazki oina, euskaraz izkiriatu dute. Agur Rodezno. Garak zutabe bakarrera dakar albistea, okitu poetikoko goiburu batekin. Iruñak agur esan dio Rodeznori eta askatasunari ongietorria egin dio. Diario de Navarraren goiburuak Rodezno soilik aipatzen du, ez ordea askatasuna. Rodezno kondeari agur esan dio Iruñeak. Beste nabardura deigarri bat, edo guri behintzat deigarria egin zaiguna, albisteari atxikitako argazki txikian, Kordobiako kazetak ez du alkatea sartu, baizik eta plakak kendu zuen udal teknikaria. Goiburu nagusietara itzuliz, Garak 5 herritar nafarri eman dizkia azaleko argazki eta goiburu nagusiak. 5 espetxeratze ekidin dituen bigarren akordioa Espainiako Auzitegi Nazionalean. Irudian 5 auzipetuak eta haien senideak irribarretxu. Diario de Notiziasek osasun bideara begira ireki du, datorren urtean 8 ebakuntza gela zabaldu ahal izateko 3,3 milioi euro gastatuko ditu osasun departamentuak. Diario de Navarran, Madrildik dator albiste nagusia, Soria ministroaren egoera korapilatu egin dute hainbat datu berrik. Diario de Navarraren azaleko irudian, Maria Etura, aktorea, eta Fernando González Molina, zinema zuzendariak ageri dira, irribarretxu, barre batean, itxura batean bintzat. Elizondon, bastanen, Dolores Redondoren liburuetan oinarrituriko pelikula grabatzen ari dira biok eta beste hainbat. Lehen orrialdeetako bigarren mailako goiburuen artean, honako hauek eman digute atentzioa. Berria, hegazkin bidaiarien 19 datu gordeko ditu Europak 5 urtez. Gara, herrialde aberatsetako aurpobreen desabantaiak areagotu egin dira. Diario de Notizias, foruzaingoak aurten utziko dio gomazko pilotak erabiltzeari. Diario de Navarra, Ikeak 250 lanpostu zuzen sorditzake Iruñean. Onaino gure prentsa irakurketa. Optika Iruña 15 urtez zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. Bederatziak eta 10 eguneko argazkiaren tenorea. Eta gaur irudi hori belarriratuko diguna, Josi Basterretxea jauntxita agurgarria izanen da. Beraz, Josi, agurterdi eta nahi duzunean aurrera. Egunon, udal langilea uniforme distiratsuarekin, eskilera mekanikoan gora, bihurkin elektrikoa eskuan, Errepublikaren eguna, eraitsi Rodezno kondearen plaka. Askatasun plaza izango da hemendik aurrera. Hiri hornigarrietatik kendu dute Maltako kaballerua. Frankoren lehen justizia ministroa, bere lanbulegoan 200 ordu eman zituena heriotza zigorrak izenpetzen. 200 ordu. Astebetea, eslo ez jan, heriotza zigorrak izenpetzen, marka. Askatasun plaza, izen ederrenetan. Askatasun plaza. Libertate kalea du Bilbosarrak. Poetak zioenez, hiriburuko ziztrinena. Estua eta laburra. Iluna, ezea. Libertate kalea, askatasun plaza. Ez da izena dena, izana ere bada, eta ingurua. Rodeznoren plaka, eraman. Bolgora usaiak garbitu behar orain. Ongi bili, urrengor arte. Eta ez da erraza izanen erorien monumentu horri kendu alizatea bolgora usaia, edo naftalina usaia, edo deitu nahi duzuen bezala. Estimatua dago, Josi, gaur 8 arte guk aurrera segituko dugu, goizeko 9 eta 12 minutu direlarik, eguneko albiste agendarekin, eta badakizue agenda hori, gure metropoli foral honetara egunero dakarkigula Mikel Bujanda lankideak. Eguno, Mikel? Eguno, kaso. Nondik zabalduko dugu agenda? Bueno, pues hementxe, paperen artean dauzkagu gaurko erreferentziak eta hauetxekin geure pauta, geure gida, nondik enora ibili beharko genuken
Bueno, gaur eta gauzak hola izaten dira, ostiral honetan, zenbait lan saio, bilkura, kongresu, simposium da jardunaldi eta gisa honetakoak badira. Esate baterako, goizetik egiten ari den bat, eta tokia aukeratu dute, biltoki museoa. Baina hor, tokiko entidadeak, udalak, gardentasuna, hauxe da, transparentziaren hildotik hor lan saio bat egiten ari dira, bertan dago, besteak beste, Mari Jose Beamont konselaria. Burlatan badago beste saio bat, hau kongresu bada, psikoterapia, aurren eta gaztetxoen psikoterapiari buruzko kongresua. Bertan da, Miguel Laparra. Beste saio bat, parlamentuan aldiz, parlamentuan hemen landa garapena. Zenbait nekazari gazte laguntzari gabe gelditu dira, laguntzen deialditik kanpo gelditu dira. Nortzu diren, zergatik, ze konponbide, hori azaldu beharko du Isabel Elizalde andereak. Tuterara joanen da Manu Ayerdi, konselaria, garapen ekonomikokoa, Herribera, referentzia. Eta hor, Guardian izeneko enpresaren lantokian, hor txegin behar dute ekitaldi bat. Montes del Cierzo izeneko poligonoa dago, industri poligonoa, eta horren ardura hartuko du Tuterako udal batzak. Hango udal agintariek arduratuko dira aurrerantzean industri poligono horren kudeaketaz. Eta, bestelakoak esan dugu parlamentuan saio bat, bada beste bat, ponentzia bat, ostiraletan alako batzorde bereziak biltzen dira, eta hoietako batean ari dira hizketan parlamentuaren barne arautegia nola egokitu gizon emakumeen representazioa parekoa, berdina, izan dadin, parlamentuak berak dituen erakundetan beste mailan eta alakotan. Eta horixe dute debaterako gai. Baina gero, badira, bestelako dei eta intereseko kontuak. Kazetari garen ontzat, bintzat ala irudi dute. Alde batetik Navarreriako hotelerako deia egindu Euskararen gizarte erakunden kontseiluak. Ekimen nagusiak 2016an, hoietxek erabaki berriak eta hoien notizi eman dute. Nafarroan aldaketa euskaratik eman dadin bultzatzea izango da. Eta behaz espero ditugu zehaztapenak Paul Bilbao, kontseiluko idazkari nagusi eta kontseiluko beste bazkideen ordezkariak eta emanen dizkigutenak. Baina aldi berean beste bisita bat gaurko honetan, mugaz bestaldetik, muga baitago oraindik ere, edo ez dago, bi Nafarren artean. Baigorritik torrita Basaizia elkartekoek, eta Nafarronen eguna, belaxe, 10 egun barru, hilaren 24an da. Rikarreguna. Bueno, kultura... Asisko urmenetaren asmakizuna, baina... hortik ere badu, pixka bat. Baina harremanak egin, Nafarroa bat eta bakarra dela aldarrikatu, eta hori guztia dago. Prefosta. Ez dezagun murriztu egun horren esanaia eta balioa. Beaz, eta hilaren 24an apirileko azken igandetan izaten baita, eta urten ere alaxe, eta beaz horren referentzia eta aurtengo ospakizunen... Beste proiektu baten eskutik ere badatoz, ezta? Etxaiza... ez dakit, jauregi bat erosi eta alakoak beti... Nafarroa berean jauregia erosi nahi dute, euskaldun bat, euro bat, goiburuarekin crowdfundinga egiten ari dira, eta hor jite askotako ekimenak gauzatu nahi dituzte, kulturaren, eta gizarte gaien, eta alakoen inguruan. Artzain etxola bat ez hobeto, ez fote da hobeto, jauregi bat baino, esanen digute. Bilkurak eta lasaioak lehen ez dut esan, baina hor bat zen bat osasun gintzaren barruko interdepartamentala eta horko profesionalekin bildu behar da Uxue Barkos presidentea, lehen hasi naiz gobernukoen nundik norakoak eta esaten, eta hori eguerdian eginen den osasungintzako hori falta zitzaidan. Horiek hortaz ditugun referentzia, behaz kontagaiak ez dira faltako, eta gero arratserako beste proposamenak ere badira,
batek dakin izeneko ikuskizun musikalaren estreno, bazkala horretik umentzako funtzioa eta gero publiko orokorrarentzako Barainengo auditorioan, jaso ikastolaukoek prestatua. Eta gero bestetik Osinaga, Ibai Osinaga kantari musikari gaztea, 18 urtekoak bere bakarkako aktuazio bat, kontzertua zaldiko maldikon eman behar duena, altxatu taldeko kide da. Eta, hementxe, geldiuko gara, eta aste bururakoa kontatzen hasi ezkero luze joan litzateke, aste muitu eta interesgarria da, beste, bat esan dugu, karrikadantza. Eta gainera uda berria indoor edo outdoor, ezta? Esan dut, kafeantza ere deitzen diote, zentral kafeantzokian. Baina orain San Nikolas plazan. Bai, horregatik diot. Kafeantzokian egite dutelarik, kafedantza ere esate diote, eta orain eguraldi aldaketarekin edo karrikadantzarekin. Bai, bakarra, karo, euria ere izan liteke, euria ginezkero, kasunetan mainuetako frontoian aterpetuko dira. Eta geho biharko dagoen beste bat, eta hau bai da interesegotzen, hemendik aurrera, korda etenik gabekoa izanen da noski, Iruñeko auzotako festena. Sanduzelaikoak lehenak. Datorren aste buruan ez honetan. Baina biharko dutena da igoera hiri zarrera, eta hau zenbait urtetan egin zuten, eta gero hor gelditu zen zagabe eta berpiztu duten kontua da, Sanduzelaia auzotik, karrikadantzan, biribilketan, igo, auzo zarrera, eta hor udal plazan alkateak errezepzioa egin behar die. Hori ere beharko. Arruntongi badaguk jarraian karrikadantza alaian joanen gara, kalejira araian burlataraino, izan ere Burlatako udalak baditu ohar interesgarri zenbait guretzako. Kultur jardueren programazioa. Burlatako kulturretxea. Los 8000 son más que hielo y piedra, mujer y salud, itzaldia, apirilaren 20an arratsaldeko 8etan, Axular Kulturelkartean. Ostiralean gaueko 10erdietan Los Tenampas taldearen doinu mexikarrak. Larunbatean arratsaldeko 8etan Por la espalda, antzeslanaren estrenaldia. Josu Castilloren lana Angel Sauesek zuzendua, sarrera 5 euro. Apirilaren 30ean larunbata, arratsaldeko 5erdietatik aurrera eta Larratz dantzari taldearen 40. urteurrena ospatuz, Luzeideko kabalkada Burlatako kaleetan barna. Irteera kulturre etxetik. Egunari, akabera ederra emateko, El Sevillaren Reflexiones del Hombre Lengua, arratsaldeko 8etan. Burlatako kultur jardueren programazioa. Burlatako kulturetxea. Informazio gehiago burlada.es webgunean. Burlatako udala. Burlatako udaletxetik iritsi zaizkigu, ohar interesgarriok jarraian kale gorrira eginen dugu salto. Kalera. Metropoli foraleko kaletarra. Lakuntzako karriketan izaten dugu, gurekin solasean aritzeko prest, Luis Igeltz erretiratua diogu, baina egiaren aitortzeko erretiratu eta Luis Igeltz esaldi bakarrean elkartzea, pentsamendu eta Nafarra elkartzearen antzeko zerbait da, hau da, oksimoroia, egunon Luis Igeltz? Ze hitzek erabiltzen dituzun, Juan Cruz. Etzara kejatuko gero, atzo 2 ordu eman nituen ordenagailuan sarrera hau prestatzen. Etzait ateratzen besterik gabe, Ez esan, venga, ez dizu sinesten. Bueno, baina egiala gezurra esan dut. Gezurra eta hundia. Baizera, etzabiltza erretiratu inondik inora, saltza guzitan zabiltza? Bueno, saltza guztietan ez, gure mailako saltzetan eta gauzetan eta hori bakarrik gehiagoko. Oraindik denborak ez digu ematen besterik, orduen kalean eta nekazaritzakoan lanik egiterik ez daukagu, eta, hemen gabiltze, beste gauza batzuk egiten. Ze baratzean lan gutxi, data hauetan? Batez, dena ureztatuta dago, eta gure dago, oseak, orain belarra moztutzen, orain bizka bat txukuntzen, baratza gero txukuna. Hori ere gustatzen zaizue, Auzokoek eta ikustea, zoinen txukun daukazuen baratzea.
Bai, gutxienetiken hori behar du, hori etxean bezala edo norbera bere burua bezala, pues, txukun ibiltzetik enez ibiltzea, pues, aldea handia egoten da. Ea ongi ulertu duan, zure ustez, baratzea nola daukazun, horrek isla dezake nolakoa zaren? Zena dut, baratzeak iaia psikoanalizableak dira? Bai, hori ere bai, osea, gauzek urrutira eraman nahi dituenak, pues, hori ere, pues, ala ikusiko luke, baratza txukun eta txintxo balema dauke, pues, izateko modua izanen dela ere, pues, txukuna, eta hori horrela da. Badire, eta hortan ere nabaritzen da, osea, badakizu, ez dizut esangonik, batzuk erdie aurkitzea zaila izaten da, estremoak izaten dira arriskutsuak, eta horre pues izan daiteke txukunegiak ere, ez? Txukunegia direnekin. Empeñu asko jarri, itxure ona ematen, baino gero benean, pues, behar bezalako arreta ez jarri beste gauz betzutan, edo izan daiteke, horrelako gauzek ere izan daitezke. Guk horrelako analisiak egite ditugu lan mailekin erredakzioetan, diot kazetarion artean, eta ordenagailuko nola da? Nola esaten zaio? Ordenagailuko lehen pantalla horretan, hor dauzkazu, ez? Zure karpetak eta zure gauzak, eta segun eta hori nola daukazun, horrek ere islatzen alduela nolakoa zaren, edo segun lan maila nola daukazun, gauzaz beterik edo ez, gozak antolatutala ez. Lankide batek esaten zuen, dena dela hor trampak ere badirela, izan ere batzutan emate du, dena oso ordenatuta daukazula, zabaltze duzu, pizte duzu ordenagailua, ezta? Eta horre maigainean, uste dut maigainekoa esaten diotela, hasieran ikuste duzune pantalla kada horri, hori ikuste duzu karpetetan gauzak sartuta, ezta? Eta dena nahikoa garbi. Baina, karo, ordenu handia dago, eta hori litzateko ordenu handia, ezta? Lehen da biziko biztadiz horretan dago zana, eta gero ordenu txikia, eta azten bat zara karpetak zabaltzen, eta ordena hankaz gora balin badago, ordenu txikia falta zaigu, eta hori ere ez da oso ona, ezta? Claro. Eta, bueno, baino zuen... Ordenua izan daiteke itxura batekoa bakarrik. Diot metafora bezala erabilita. Bai, hori horrela. Eta, bueno, baina eta gaur guzitan gertatzen dena da, gaur guzitan gertatzen dena. Eta orduen, pues hori hortiken gabiltze, enpeinu gehiagi jarri gabe, baino txukun gauze txukun egiteak beti balio izaten du, eta horrela. Ziur naiz gauzak txukun dituzula. Ziur naiz. Saiatu, bai, neni begiratu, esaten didate, nire ezakit laneko maila, pues ez dagoela bate txukuna esaten didate. Eta claro, baino nik esaten dutena, bai, ez dago bate txukuna, baino nik niri interesatzen didana txukuntasuna baino gehiago da, gauzak eskura izatea, eta hobenean, pues, orain... Gauz bat egin behar dute, eta gero beste bat, eta interesatzen di paper bat, edo liburu bat, edo beste bat, eta orduen, pues, claro, txukuna eukitzen baditu liburutegian, eta behar dituten aldiko, edo aldatu behar duten aldiko, zutitu eta joan, eta hartu behar balen badut, pues, ez di konturik ekartzen. Ara, Luis, baina ongi ulertzen ari banaiz, etzara horren txukuna, orduan. Bueno, maien esaten du, nere laneko maien esan dizu ni ez naizela extremista, ez naizela extremista. Muturrera ez duzu egiten, ordenu kontuetan. Eske behar du funtzionala izan, eta bueno, pues ez du dena sakrifiketu behar ordenaren menpean, horrek izan behar du bere muga. Bai. Hori badakizu, bikoteetan ere izaten dela, pues, asarria sortzeko arazoa. Bai. Bakizu zein den nire kontua, ni berez oso desordenatua naiz. Eta oso desordenatua izateak eramaten zaitu ordenatu izatera. Paradoxa bat eman dezake, baina zentzuzkoa da, hau da.
gauzak ordenatuta ez baditut, gero ez ditut topatzen. Niretzako infernua da, horregatik garrantzitsu iruditzen zait gauza bakoitza bere tokian egotea. Zure bikotekideak funtzionatzeko beste modu bat balin badu, hortxe sortzen dira talkak eta, ezta? Bai, claro, sortzen direla, eta orduen, norberak bere burua, pues, zuritu nahi du, eta justifikatu nahi du, eta bata besteari esaten diote, ez dela, hainbeste ez dela, somatu duz, nizun esan nahi, Luis, baina mandiazun azalpen horretan. Ez dut dena sakrifikatu nahi ordenuaren alde, erabilgarritasuna garrantzitsua da, topatu nahi ditut gauzak. Hori esan didazunean, pentsatu dute, akaso argudio hauek beste norbaiti ere eman dizkio, niri baino lehenago. Nik? Bai, beste norbaitekin erabili dituzula argudio hauek, beste norbaiti eman dizkiozula azalpen hauek etxean. Claro, azalpen, eman behar izan du ditut. Gainera etxean, nortasun handiko bat emat badukazu horrelako ez eztabaidatzeko, ezta? Jator askoa, baina nortasun handi xamarrekoa ere, bai. Etxean? Bai. Eta orduen, baino gehiena izaten da, ez dakit, elkartzen zaran garaien beste batzukin eta izaten zara, ika den ez dakit lekuko izaten za gauz betzengatik edo bestiatik, eta orduen, ez dakit, bizke bat parte hartu nahi izaten duzu gauze baletzeko eta horrela, eta... Horrela izan, eguneroko joan etorria izaten da. Jendeak begiratzen ez ditun gauzek izaten dira, baino oiek dire eguneroko ez dakit oinarrian dauden gauzek eta zaindu behar ditu nakainare. Uskeriak direla eman dezake, baina pilatuzkero urtetan, akaso liskar garrantzitsuen abia puntu izan daitezke, ezta? Eta behin ja adinbetera iritsi ezkero, zuk ikusten dituzu, igaro diren denborak gogoratzen dituzu, eta orduen, saiatzen zara, oiei, irakasten bizkaba, lasai, gauzei ezaiotea inbesteineko garrantzirik eman behar, horrek ez du horrelako ikustekorik, beste gauz bezuke hoi baino garrantzitsuagoak badira, eta horrela ibili beharra izaten duzu. Behin ja adinean aurre joaten zaran garaien, hainbeste gauza ikusi dituzu, hainbeste gauzetatik pasatu zera, ez dakit, lasaitasunarekin hartzen dituzu, denbora batean hartzen ezen dituen egoerak, eta hori oso konbeni izaten da, eguneratute eukitzea. Begira, ongi datorkit azken gogo eta hau aurkezpena egiteko gure hurrengo gonbidatuari. Izan ere, iragarkien eta aholku zenbaiten ondotik Patxi Zabaleta izanen dugu gurekin, eta esaten dugu eskarmentuaren solasaldia dela. Hain zuzen eskarmentu horretan oinarriturik mintzatzen delako gurean. Bai, Patxi Zabaletak ere hortatiken asko jakingo du. Bai. Asko gaina. Baina zu baino gehiago ez, Luis Igeltz. Gehiago ez dakit baino... Gehiago jakiterik ez baita. Ez. Ni naiz, hainbestetatik bat. Hainbestetatik bat. Hortxe utziko dugu kontua. Horregatik ezkara sesioan hasiko. Goaintziak eman Patxiri ere. Zure partetik. Eta txekoei ere goraintzia gure partetik. Ongi bizi, ongi pasa, asteburua. 9:00 puntuan. Jarraian, zerbitzu publikoko informazionea entzungai FM-ko 90.4an Euskal Herria irratia.eusen. Horren ondotik zer, bada arestian aipatu duen bezala, Metropoli Foral gehiago, Patxi Zabaletarekin eta Peio Arginarena handiarekin. Zure iria egunez egun. Iruñeko udalaren informazioa. Kondestable Jauregian, Pablo Saraseteren museo aretoan bisita gidatu eginen dute gaur ostiralarekin arratsaldeko 6:00 gaztelaniaz. Bisita hori bera, larunbatean, eguerdiko 12:00 euskaraz eginen dute. Musutruk da, baina aldez aurretik izen eman behar da. Gaur bertan, baina ordu bete geroago 7:00 Los Amotinados antzerkitaldeak Prohibido suicidarse en primavera antzezlana taularatuko du Gazteriaren etxean. Doainik da, baina aldez aurretik gonbidapena jaso behar da. Ordu berean 7:00 Gaztaroren mendi astearen barruan 2015ean Talai Sagar mendira egindako espedizioari buruzko dokumentala eskainiko dute Sanduzelaiko Zibibox aretoan. Jarraian solasaldia izanen da Ekaitz Maiz mendigoizalearekin. Informazio gehiago 010 telefono zenbakian eta pamplona.es webgunean. Iruñeko udalak eskainitako informazioa.
Erantzunen bila joatean ez da batere erreala. Kaixo, Txari Eleta naiz, grabatu dudan lehendabiziko diska aurkeztu nahi dizuet. CD bikoitza da, Dejate llevar izenekoan barnetik ateratako melodiak entzungai, kolaborazio anitzekin. Gelditzea eta entzutea hori Maite Kiro izenekoan berriz, barnera begiratzeko doinuak. basoetatik. Eskuratzeko tokiak Berriozarkoeki abio denda, Santo Domingo kaleko lezaun belar dendan eta Euskal Herria irratian bertan 12 euroan. Amalurratik, izarretatik. Ikusi mendizaleak, baso eta zelaia. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Nekeak ez da bide txarra, gora, neska mutilak. Uda honetan ere, euskarazko udalekuak. Uda honetan, Arantza eta Behintzako aterpeetan euskaraz blai. Zuen seme-alabak hizkuntzan trebatuko dira eta naturaz gozatuko dute jarduera erakargarrien bidez. Informazioa eta izen ematea euskaraz blai udalekuak webgunean, izen emateko epea maiatzaren 10 bitartean. Antolatzaileak Arantza eta Behintzako aterpeak. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura, nabarituko dute. Dantzazalea bazara Iruñeko karrika dantza. Iruñeko karrika dantza, Iruñeko dantzazale guzien ekimena, larunbat honetan arratsaldeko 6:30 Aldezarreko San Nikolas plazan duzu hitzordua. Iruñeko karrika dantza, zaldiko maldiko karrikiri eta Nafarroako euskal dantzarien ekimena. Nafarroako gobernuaren laguntzarekin. Erroibar eta Eugirako bidean Gautxori ostatu jatetxea. Bertako sukaldaritza eta tratuak segina. Informazioa eta erreserbak 948-3040-76 telefono zenbakian edota ostalgautxori.comen. Gautxori ostatu jatetxea, Zubirin gaude. Metrópoli forala. Esperientziaren tertulia zabalduko dugu segidan. Patxi Zabaleta, abokatua, idazlea, politikaria, egunon eta ongi etorri. Eskerrik asko, egunon. Eta azken orduko albistea, Panamarekin lotura izatea, ukatu du Soria ministroak, orain arte hori esaten zuen behintzat, baino dimisio eman du duela minutu gutxi Espainiako jarduneko industria ministroak. Panamako paperetan agerturiko informazioek offshore konpainia batzuekin lotu dute, jakina den bezala, eta azkenean etorri da, hala espero genuen, etorriko zela, baina hain goiz ere gertatuko zenik, Patxi? Nik uste dut eman dituen azalpenak guztiz onartezinak izan du direla, besteak beste, esan ditu gauzak kontra esanean erori da behin baino gehiagotan, esan ditu ados ez dauden gauzak, eta gobernua bera oso barregarri utzi du neurri handi batean. Halere, dimisio bat etorri izana gora bera honetan garrantzitsua da, ez da lehendabizikoa, Islandiako ministroak ere, lehen ministroak ere mandu dimisio, eta badirudi paperoiek ateratzen joango direla pixkanaka beste izen batzuk ere. Guztionek adierazten duena da gauza bat, eta behin eta berriro errepikatu behar dena. Ustelkeria sistemikoa da, sisteman dago. Bada ustelkeria ilegala,
legearen kontrakoa, eta horreri egiten zaio jazarpena, askotan gaizki, askotan gutxi, baina zerbait egiten zaio. Bada, ustelkeria alegala, legetik kanpo egiten dena, legetik at egiten dena, eta bada, ustelkeria legala, lege bitartez eta legetaz baliatuta egiten dena, eta hain zuzen ere hori da okerrena, azkeneko hau da okerrena, eta benetan oraindikan saio handiak egin beharrak daude ustelkeria errotik kentzeko, eta horretarako ez dira bakarrik lege berriak egin behar, lege zaharrak ere betearazi behar dira, esate baterako inkompatibilidadetako legea Nafarroan ez dute bete izan du, naita eta agerian kontseilari izatez utzi eta akzionako bizepresidenta izatera pasatu zen bat. Eta gero beste modu batzuetara ere erabili dute legea ustelkeria areagotzeko. Beraz, oraindik lan asko dago egiteko. Gizarteak alere bere kezka haundienetakoa egin du dagoeneko ustelkeriaren aurka jokatzea, bigarren kezkarik handiena da, langabeziaren ondoren, eta hori pozgarria da, horrek ekarriko du arlo honetan urratsak eman behar izatea eta eman ahal izatea. Eta gurean ere aipatu duzu, ezta, politikari zenbaitek iturri ezberdinetatik dirua jasotzen dutela, eta legearen barruan gertatzen dela hori, esate baterako zesantiekin gertatzen da hori, ezta? Sánchez de Munien izan zen, Barzinarekin batera kontseilari, horregatik oraindik ere gobratzen ditu diruak zesantia dela eta, baino gaur egun ere parlamentaria da eta hortik ere gobratzen du, beraz iturri ezberdinetatik. Eta hori dena egin beharko litzateke errotik kendu. Aldatu zenean Nafarroko parlamentuko eredu ekonomikoa, asmoa izan zen, ni anpartaidean nintzen, soldata duina jartzea, politikan ari zenak bizimodu egoki bat izan zezan, eta orduan gainera ipini ziren modalidade bat baino gehiago, 3 modu. Bata da dedikazio osoa izatea, bestea da dedikazio erdia izatea, alegia norberak duen lehendik daukan bizibideari eusteko modua izanez, eta 3. zen soilik, beste inkompatibilitate bat edo dutenentzat, soilik joaten direnean dieta kobratu ahal izatea. 3 horiek horrela izan ezkero ez dago hori kompatibilizatzerik dedikazio osoa, alegia gainera, zesantiarekin. Nire ustez hori errotik kendu beharreko gora bera bata. Baita ere, esan beharra dago, bai Nafarroako parlamentuan eta beste parlamentu askotan aleginak egin izan badira ere, oraindik ez da lortu egoera normala bihurtzea zentzu batean. Eta zentzu hori da langabeziako ordainketa egitea hor lan egiten duten guztiek, eta gero langabezia izatea, beste langileek bezala. Hori ez da lortu, eta segurantza sozialak, seguridade sozialak, hortarako eragozpenak ipintzen ditu, legeak ez duelako aurre ikusten hori. Beraz, asegurantza sozialeko legearen aldaketa, behin baino gehiago hitzegin izan du da honetaz, baino proposatu beharko litzateke Madrileko Kongresuan. Ez da horren proposamenik egin, zoritxarrez, eta hori egiteke dago. Baina egingo da, egin beharra da helako. Nahi bauzu, Soria Espainiako Industria Ministroaren dimisioa alde batera utzi, azken orduko albistea zen hori. Esan beharko genuke baita ere gauza bat ministro horretaz. Oso ministro txarra izan du dela. Bere eginkizun guztien balantzea izan daiteken txarrena da. Krisialdian izan du da industriako ministroa, eta ez du jakin izan du inolaz ere, nola esango nuke, bultzatzen, suspertzen, edo bideak ematen industriari. Ez berritik jarri beharko litzateken industriari, baizik eta baita ere iraun beharko lukenari. Eta bere agerraldietan esate baterako eztabaidatu behar zuenean indar elektrikoa saltzen duten enpresen fakturetan ere, nahasita ibiltzen zen. Ministro hau izan du da,
ministrorik txarrenetakoa eta bere ondoriorik eza azpimarratu behar dago orain dimititzen duen honetan. Eta batez ere nabarmendu beharko genuke Jose Maria Aznarren oso antzekoa zela fisikoki ere, ezta? Ez zuen bigoterik honek, baina apur batean ere... Aznarrek orain kendu du. Bai, ezta? Bai. Hobe agian bigotearekin nik uste dut. Nik uste dut bigotearekin antza handiagoa zeukela bere pensamentua ordezkatzen duten txontxongiloen aurpegiekin. Adolfo Hitlerrekin uste nuen esan behar zenuela. Hainbestez nintzen dut. Adolfo gauza serioa zen. Bueno, nahi baduzu gaur memoriari erreparatu nahiko nioke eta horren inguruan sortu baitira zenbait albiste eta sortuko baitira datozen egunotan. Esate baterako astelenean Iruñeko hilerrian frankismoak hildako 12 pertsonen gorpuzkinak hilobiratu zituzten. Ezakitan egoteko aukera izan zenuen edo... Ez nuen aukerarik izan du, epaiketa bat nuen egun hortan gainera, baina edozein kasutan esan beharra dago memoriaren aginduetako bat dela, zalantzarik gabe garrantzitsua gainera, bilatzea eta aldenean aurkitzea fusilatuen eta bortxaz hildakoen gorpuzkinak edo ezordurak eta galditzen dena. Hori aspaldiko asmoa izaten da, 1969an, 1969an, saiakera asko egin ziren, batzuetan parte hartu genuen, orduan ere, izugarrizko zirrara sortzen zuten aurkikuntzak ere egin izan du ziren, bat kontatuko dut, Korellako fusilatuen artean, bazeuden ere, Guardia Zibiletako fusilatuak, zeren eta fusilatzen ibili zirenak, Guardia Zibilen gehiengoa ziren, baina ez denak, eta orduan fusilatu zituzten, herritarrekin batera, beren kideak zirenak ere. Eta han azaldu ziren, botoiak eta olako gauzak, beren jantzietako bilak eta horretatikan, eta bazekiten haien ondorekoak han zirela. Zerara, Exea, de los caballeros eramaten duen bide ertz batean zeuden eta ura irekia izan duzen Cortes de Navarran eta beste toki batzuetan ere bai. Aspaldiko alegina da eta alegin horretan egia esan behar baldin bada administrazioak, ez bakarrik justiziako administrazioak egun hauetan azpimarratu den bezala, baizik baita ere estaduko administrazioak berak, esate baterako delegazioak eta horrela ukatu izan dute beti daukaten informazioa, zoritxarrez eta lotxagabe den jarrera batekin, lotxagarria den jarrera batekin, baina hori egin behar da. Eta pozgarria da, olako ekintzak burutzea. Lizarran izan du nintzen larun batean, oso ekitaldi xumea, oso ekitaldi polita, han egondutako hango kartzelan, gaur Gustavo de Maeztu den eraikuntzan eta lehenago Nafarroako erregen jauregia esaten zaion eraikuntza hori kartzela egin zuten, kartzela izan duzen gerraren hasieran eta han zeudenetatik 59 atera zituzten eta fusilatu zituzten. Beste batzuk atera zituzten eta ez zituzten fusilatu. Nik senitartekoa edo aidea dudan baten familiako bat handikan atera eta fusilatu zuten, Azkona apellidoa erekin, 19 urte zituen, handik ateratakoetan gaztenak 15 urte zituen, Korellako batek ere 15 urte zituen, García Faltzesen kuñatua, Jose Luis García Faltzesen kuñatua, 15 urtekoak fusilatu zituzten. Jakina da, esan izan du dena behin gehiagotan, eta kanta daukena, neskato hori, baina... Maravillas, bai, Maravillasen kanta bada, baina mutilak 15 urtekoak bat Lizarratik eta beste Korellatik eramanda fusilatu zituzten. Nork uka dezake hori dena argitu beharraren premia gizarte honek elkarrekin bizikidetza on bat izan dezan.
alere momentu hontan oraindikan horretan traba jartzen ari direnak badira. Bihar memoriaren inguruko beste ekitaldi bat izanen da, omenaldia, larun batean, 36an hil zituztenei, Gaztelu Gibelean, eguerdiko 12an, eginen dituzte Republikaren urteurrenean ekimenak, dantza, musika, kantua eta antzerkia, tartekatuko dira, omenaldi xume batean, urteoro egiten den omenaldi hura. Besteak beste gogoratzeko Iruñeko udaleko zinegotziak hil zituztela ere? Iruñeko udaleko zinegotziak eta gero Iruñeko personak, 300 gehiago ez da. Bene-benetan oroitu beharreko gorabera bat da, eta oroimen hori nolabait esan tinkotzeak eta ezarrita usteak gizarte honi aurrerapenerako eta etorkizunerako oinarri sendo bat ematen dio. Elkar bizitza egian oinarritzen da. Oso ongi, eta memoriaz ere berriz aipamena, memoriaz eta gaur egungo albisteak ere, Askatasun plazatik Rodezno kondearen plaka kendu dute, ezta? Apirilaren 14arekin atzo Askatasun plazatik kendu zuten, Joseba Ziron alkatea bertan izan zen, eta udaltalde guztietako ordezkariak ere, eta memoriaren alorrean patxi lan egiten duten hainbat elkarteetako kideak izan ziren. Eta egia esan behar da, hori horrela egondu dela, orain arteko alkatetza guztiek ez dutelako horretan amorreman izan du. Azkeneko urteetan, UPNekoak, eta orain, atzokoan antziren, izen berria, Askatasun plazaren izena, ustez txalotzen eta defendatzen, eta hori oso ongi dago. Ongi ez dagoena da, ez oroitu nahi izatea, 50 urtetan edo azkeneko, 40 urtetan behintzat, ardura zuzena dutela hori izen aldaketa hori egin ez izatean, ez da? Egin gabe egotean, oraindikan, atzo arte. Atzokoa ekitaldi polita izan du zen, eta nik uste dut markatzen duela baita ere, hiriaren aldaketan urrats bat. Lehendabiziko zinegotzi aldian, ni izan du nintzen lehendabiziko zinegotzi aldian, 1969an, hasiera bat eman zitzaion izenak aldatzeari, esate baterako ordukoa da, Nafarroa behereko etorbidearen izena, eta aldaketa asko egin ziren, baina ez ziren egin behar ziren guztiak, eta egin ahal ziren guztiak. Saiatu ginen, adostasun osoz egiten, eta adostasun osoa iritsi zen tokiraino. Aldatu ziren, gutxi gora bera, aldatu beharrekoen bi herenak edolako zerbait, errexenak egia esan, Mola, Franco eta olakoak, baina gelditu ziren aldatu gabe, orain aldatzen ari diren izen guzti horiek, eta aldatu beharrekoak zirenak, eta aldatzearekin hiriak irabazten du, elkar bizitzak irabazten du, eta gainera hori horrela dela orain azaltzen dute, baita ere aldatu ez dituztenen oraingo jarrerak. Eta aldatu ez dituzten beste gauza batzuk ere gogora ekartzen digute. Plakak kenduta dago patxi, eta asko da, baina oraingoz erorien monumentuak hortxe jarraitzen du, eta hortxe lurpean daudenak ere, eta horri ere aterabide bat eman beharko zaio. Ez dakit TNT hori ote den aterabidea. Nik uste dut horreri eman behar zaioela baita ere aterabide hitzartua, paktatua. Monumentu hori egondu da 80 urtez, egin zen bezala, baina egondu da 80 urtez Artzapezpikuaren izenean. Eta Artzapezpikuak udalari eman zionean emaitza horretatik, emaketa horretatik, donazio horretatik, baztertuta utzi zuen kripta. Kriptak segitzen du Artzapezpikuaren izenean egoten. Eta hori da salbuespena. Egia esan, momentu honetan horrek behar bada gizarte mailako eztabaida bat eskatzen du,
eta eztabaida horren ondorioz ateratzen den erabakiari edo ateratzen den aholkuari men eginez horreri eman behar zaio aterapide bat. Ez da bakarrik Iruñekoa, hor daude baita ere Madrilekoa eta hori guztia, ez da? Hemengoa zen, zalantzarik gabe, molarentzat egindako panteoia, Madrilekoa Frankorentzat egindakoa den bezala. Eta horrek guztiak eskatzen du ez ukatu behar direlako gertakizunak, baizikan gertakizun hoiei eman behar zaielako demokraziaren ikuspegitik, giza eskubideen ikuspegitik, eta ondorioz, elkar bizitzaren ikuspegitik behar duen trataera. Beraz, hori aldatu behar da, eta nik ez dututarik aldatuko dela gainera. Memoriaz eta frankismoaz, ari gara batetik bestera, kanposantutik Gaztelugibelera, Gaztelugibeletik eta Lizarran barrena, ibili gara, Korellaraino ere itxi gara, eta Erorien monumentura, eta gatozen berriz ere bigarren zabalgunera Sarasate pasealekura, ezta? Demokraziaren inguruko kartela, afixa, zintzilikatu zuen Javier Espartzak parlamentuan, errepresio frankistaren inguruko erakusketa zabaldu baitute bertan, dakizun bezala, patxi, legebiltzarrean, eta hori kritikatzeko asmoz jarri zuen UPN-eko presidenteak, demokrazia ez da borrokatzen, bultzatu egiten da izenburupean kartela, zer nolako azkurea sortzen dien oraindik ere, ez da, Gerra Zibilaren ostean, pertsona askoren sufrimentua itortu eta erreparatu behar dela hori zioen Espartzak. Bai, eta ikusi dut egin dituzten arbuiapenetan, esaten dute hor monarkia erasotzen dela, baina monarkia erasotzea zilegi da. Eta erasotzen direla baita ere Eliza eta beste erakunde batzuk, esate baterako Diario de Navarra. Baina erasotu daitezke. Nik uste dut Diario de Navarrak esate baterako autokritika zuzena eta zehatza egin beharko lukela. Gerran bere zuzendaritzak izan du zuen parte hartzeari buruz. Nik uste dut baita ere Elizak berak egin beharko lukeela autokritika zuzena garai hartan izan du zuen jokaerari buruz. Ez aldu aita santuak, oraingo aita santuak Frantziskok, egin berria autokritika Elizaren jokabide askotaz. Eta oso zorrotza eta oso gogorra gainera. Eta bere posturak izan du dira duinenetakoak esate baterako erbestetik Europara datozen personei buruz. Nik uste dut, aita santuak egin duen kritika hori oraingo eginkizunetaz, Eliza osoak, egin beharko lukela baita ere, gerran izan duzuen jokabideaz, eta baita ere egin beharko luketela beste erakunde publiko nora pribatu batzuk. Eta horra gertzen direnak, Diario de Navarrak, Elizak, eta monarkiak berak egin beharko lukete horrelako damua edo beren jokabideaz kritiko agertzeko jarrera hori azaldu. Eta hori egiten ez duten bitartean, onartu behar dute egiten zaien kritika, hori egiten dutenean ere bai. Kritika beti onartu behar da, edo kritikari beti zilegitasuna onartu behar zaio. Hori dudarik ez dago. Eta artistari bere askatasuna, ez da, sortzeko? Bai, artistari bere askatasuna eta artistak ere kritikatu behar dira. Artistak ez dira ez kritikagarriak, artistak kritikatu behar dira sakonki, gogorki eta zuzen. Baina horrek denak ematen dien askatasuna ezin zaiukatu. Dena den horratzean eta azpian erabiltzen duten diskurtsoa horrelakoetan soilik gizartea utzi eta zatitu egiten dutela horrelako erakusketek eta instituzioen eta demokraziaren alde lan egiten dutenen kontrako mezuak zabaltzen direla. Erabiltzen dituzte bi argudio. Bata izaten da hori iraganeko kontua da. Baina hori ez dute erabiltzen esate baterako etari buruzari direnean. Esaten zuten beti, gerrako kontuak orain dela 40 urtekoak dira, hori esaten zuten orain dela 40 urte, baina orain etako kontuak orain dela 40 urtekoak direnean hori ez dute esaten. Eta gero esaten dute, horrek gizartea hausteko edo zatikatzeko balio du, baina hori ez dute esaten, beraiek ukatzen diotenean gizarteko zati bati bere ekspresio bideak esate baterako irudien mailan. Beraz, nik uste dut ez dagoela aterapide bat besterik, eta aterapide zintzoa da, askatasun osoa ematea, kritikari bide guziak irekitzea, eta jakina, gero,
kritika egiteko ere, almen osoa eskuan mantentzea. UPNek kritikatu dezake erakusketaren edukia, bai, zergatik ez, baina UPNek kritikatu dezake edo kritikatu beharko luke erakusketa egitea, hori ez, hori delako beste batzuei berak egiten duena bezalako erakusketak egitea ukatzea. Abokatu, idazle, politikari erretiratu esan behar nuen, baina politikatik sekula santan... Gero eta animatuagoan, gainera ikusten dudanean, esate baterako, Ipar Ameriketan, demokraten artean, nire Clintoa, Hillary Clinton dela gazteena, begira zazu ze animoak hartzen ditu da. Bueno, eta gainera presidente... Beste da zarragoa, ditu, guk baino, Hillary Clintonek eta nik baino. Eta gainera Donald Trump zu baino zarragoa da. Askoz. Baina biak gainera demokraten bi kandidatuak ematen ari diren mezuak izugarri interesgarriak dira eta kontuan izatekoak, zeren han gertatzen dena 10 urteren burura gero Europan eztabaidatzen da. Bueno, eta erresmua batuan ere laborismoaren buruak aurre hartu dio Cameroni, ezta? Azken orduotan. Bai. Eta gainera ematen duen mezua, beti eman izan duen mezua, oso ezkerrekoa, oso koherentea eta oso interesgarria da. Laborismoaren barruan badira joera edo korriente asko eta batzuk bera bezala edo azkeneko idazkari orokorrak bezala, nahiko zentroan edo erdian kokatzen direnak ziren, baina badago baita ere ezkerreko mugimendu bat, eta hori Europari begira oso garrantzitsua da, eta Europan jarraitzearen alde atera dira orain bai oposizioko eta bai gobernuko buruak. Iruñeko kanposantuan Beritxitosen hasi gara eta Londresen amaitu dugu, Patxi. Baina ez bidaiatuz baizikan pensamentuarekin. Badakizu, pensamentuarekin egiten ziren pekatuak omen ziren gutxiena balio zutenak garai batean. Bueno, asteburuan leitzara joan beharko dugu. Aio eta ongi izan, Patxi Zabaleta. Eskerrik asko nahi duzuen arte. Bero egoteko irratiaren arrimoan, Metropoli Polarra. Stop your messing around. Time is straighten right out, creating problems in town. Euskal Herria Irratia, aukera on. A message to you. Goizeko 10 dira. Euskadi Irratiko Informazio Zerbitzuak. Albisteak. Egunon guztioi, Jose Manuel Soria jarduneko industria ministroak utzi egin ditu Espainiako gobernuan, Kongresuan eta alderdian zituen karguak. 3 paradisu fiskaletako offshore elkarteekin lotura izan zuela argitaratu ondoren emandu dimisioa Soriak. Rajoyren gobernua utzi duen 5. ministroa da. Madril, Sigre Esnal, egunon. Egunon, oharbidez jakinarazitu erabakia Soriak eta bertan besteak beste dio ez dela batere zehatza azken egunetan bere inguruan argitaratu den informazioa, duela 20 urte inguruko enpresa jarduerarekin duela zerikusia, baina agerikoa dela Espainiako gobernuari, Partidu Popularari eta boto emailei egiten ari zaien kaltea, eta Mariano Rajoy jarduneko presidenteari jakinarazi diola, uko egiten diola karguari. Partidu Popularretik lehendabiziko erreakzioa Fernando Martínez Maillo antolakuntza idazkari ordeak, Soriak erabaki ausarta eta zuzena hartu duela defendatu du eta bere azalpenek sortutako nahasmenak eragin duela erabakian. Eta mezua ere bai, entzun.
en este país donde se habla de que nadie dimite, pues aquí tenemos un ejemplo claro de que ante ningún tipo de irregularidad, porque aquí nadie habla de irregularidad. Soriak diputatu aktari uko egin izana eta Kanarietako PPko buru izateari ustea ere nabarmendu du buruzagi popularrak. Ikuskizun, astear behar duen ministro kontseiluan zer erabakitzen duen Espainiako gobernuak nork hartuko dituen bere gain Soriaren eginkizunak. Erreakzio gehiago, Joseba Egibar Gipuzkoako jeltzalen presidenteak Radio Euskadin hitz egin berri du Soriaren dimisioaz erabaki logikoa iruditu zaio. Nik uste, azkeneko 48 ordu edo 3 egunetan ministroen dabilkien ibilbide horretan ez dula benetan egia esan. Eta egia ez esatetik beste gauz batzuk izkutatzera oso denbora gutxi behar izan da gauz batzuk argitzeko. Eta garbi dago bere iraganeko ibilbide horretan paradisu fiskal horietan harremanak izan ditula zuzenean edo zeharka eta badirudi zuzenean ere. Eta logika baten barruan, nik uste zuzena dala kargua ustea. Goizak ekarri duen beste albistea, atxiloketa da. Manos Limpiasen burua Miguel Bernard atxilotu egin dute gaur goizean Madrilen bere etxebizitzan. Auzitegi Nazionalaren agindoz atxilotu dute, extorsio delitua leporatuta poliziak jakinarazi duenez. Beatriz Zabaleta, egunon. Egunon bai, ikerketarako berri emaleen arabera, Manos Limpias eta Ausbank bankuetako erabiltzaileen elkartearen kontrako operazioa dago zabalik eta operazionetan 14 persona atxilotzea aurre ikusten dute. Santiago Pedraz, Auzitegi Nazionaleko epaileari da, Manos Limpias eta Ausbanken kontrako ikerketa gidatzen, epailearen ustea da, bi elkarte hauek diru kopuru handiak eskatuz, personen, enpresen edota elkarteen kontrako kereilak aurkezten zituztela, ondoren kopuru txikiagoaren truke kereila horiek erretiratzea eskintzeko. Prozedura honen bidez, 4 milioi euro inguru eskuratu zituztela uste dute ikerlariek. Greziatik Turkiara errefuxiatu gehiago ez kanporatzeko, deportazioak berehala gelditzeko eskatu dute Oxfam Intermon Solidarity Now eta errefuxiatuen Norvegiako konseiluak. Milaka eta milaka kalteturen oinarrizko eskubideak ez direla errespetatzen ari esanez agiria izenpetu dute, uste baitute ez dituztela behar bezalako arretaz aztertzen errefuxiatuen asilo eskariak. Gainezka dauden Greziako harrera gunetan 6.300 persona oso baldintzak askarretan bizi direla diote eta asilo eskari egin dutenak bertatik ateratzea eskatzen dute. Hain zuzen, hauetako uhartetako batera Lesbosera joango da Francisco Aitasantua asteburuan. Ana Irazabal, EITB-ren bidali berezia bertan da, ikusminik sortu aldu bisitak, egunon? Egunon, hemen Mitilenen Lesboseko hiri nagusian ez da emozioan dirik sumatzen, ez da Aitasantuari ongi etorria ematen dion kartelik, ez da ekimen berezirik, ere kaleak baina kaleetan banderatxoak jarri dituzte. Greziarrak kristau ortodosoak dira, beraz, Aitasantua Konstantinoplako patriarkarekin eta Atenas eta Greziako artzapezpikuarekin batera etorriko da, baina inori ez zaio ahazten bizitak kutsu politiko nabarmena duela. Bergoilok babesa erakutsi nahi die ieslariei eta Moriako atxilotze gunea bizitatuko du, errefuxiatuekin jango du eta itsasoan hildakoak oroituko ditu. Lesboseko herritarrak oso bakarrik sentitu dira krisi humanitario honi aurre egiterako orduan eta batzuek espero dute Aitasantuak koloreak aterako dizkiola Europako Batasunari. Errepeidetan, ez dago orain trafikoari eragiten dion eragozpena ipartekorik segurtasun sailen esan digutenez. Euskalmeten iragarpenaren arabera giro nahasi eta lainotua izango dugu eta euria tarteka egingo du. Haizeak hegoaldetik joko du, goizean bare, baina arratsaldean zakartu egingo da, mendebaldean batez ere. Temperatura basuenak igo egingo dira eta altuenak aldiz jaitsi lainoen eraginez. Goizeko 11etan izango da hurrengo albiste mankizuna hemen Euskadi Irratian eta interneten albisteak nahi duzuen aldiro eitb.eu satarian. Orduz orduko albiste zerbitzua izan da. Euskadi Irratia, albistearen arian. Euskal Herria Irratia, Euskaldunon Irratia. Bizikidetza erein. Apirilaren 16an larunbata arratsaldeko 7:30 Iruñeko planetarioan, La mirada del otro antzezlana Proiektu 43.2 taldeak sortua eta taularatua. Parte hartu. Bake bizikidetza eta giza eskubidei buruzko jardunaldiak. Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua. Badator berriro Iruñeko bigarren zabalgunera, Txoko Txoio. Outdoor alorreko eskaintza ezin tentagarriagoa, 140ko beherapena, oinetakoak eta kirolarropa, zure bidaia, trekking, txango eta oporretarako. Txoko Txoio, Tafaia 24. Txoko Txoio!
Estudio Mediko Navarro medikuntza zientifikoki aurreratuena eta aldi berean gizatasunezko jokabidea, hori eskaintzen diogu Nafarroako gizarteari. Zerbitzu ugari ditugu, ginekologia, haurdun gelditzeko laguntza, digestio aparatuko espezialitatea, dermatologia, kardiologia, urologia, dietetika eta nutrizioa. Estudio Mediko Navarro 21. mendeko poliklinika bat zure eskura. Isaac Albeniz kalea 7, telefonoa 948424136. estudiomediconavarro.com. Hernaniko herrigunean, Otxuenea sagardotegia dastatu maiatzaren 31 bitartean kupeletako sagardoa giro ezin hobean. Otxuenea sagardotegia erreserbak 3 bikoitz otxuagidoiaenea.comen. Otxuenea sagardotegia Osina Gauzoa, Hernani. Txikientzako festa eder bat nahi. Zatoz kilikili jolas parkera. Kilikili, bolak txirrista gaztelu puzgarriak. Aurren urtebetetze meriendak kilikilin. Helduentzat kafetegi zabala dugu. Kilikili, Marcelo Zelaieta 86, 948363662. Kilikili! Eta orain, bisita gaitzazu kilikili.net webgunean. Napar konponketak zerbitzu teknikoa. Etxe tresna elektrikoen konponketa, garbigailua, hozkailua, labea, sukaldea. Napar konponketak zerbitzu teknikoa marka guztiak atenditzen ditugu. Informazioa 948-189-6 eta satpamplona.com webgunean. Napar konponketak euskaraz atendituko zaitugu. Metrópoli Forala. Egunon berriz ere entzule goizeko 10 eta 8 minutu direnean Euskal Herria irratia.eus FM-ko 91.4 horiexek zure bi erreferentziak goizetik irratia egiten ari gara, Iruña herritik mundura eta gainera plus euskaraz. Asteburuari begira bereziki jarriko gara, Maialen Goñi zine kritikoak asteburuko zine estrenaldiak aurreratuko dizkigu segidan, eta igandean gogoratu dezagun Balear Irletan Mallorca eta Osasunaren ardeko partidua izanen da, eta horren aurreko kronika eskainiko dizuegu Iñaki Berastegi eta Einautagirre Bengoa kazetarien eskutik. Berri egunkariko kazetari Edurne Elizondorekin Iruñeko udalaren berdintasunaren plana zariko gara, eta amaitzeko azkeneko zatian zeharkaldi honetan Metropoli Foralean musikaren tartea zabalduko dugu. Balerdi taldeko gitarra jotzailea Toño Muro etorriko zaigu, eta gaur gonbidatu nagusi protagonista Txuma Murugarren, artista bizkaitarra, bere ibilbidea eta hainbat kanta ezagutzeko parada izanen dugu. Lehenik eta behin, minutu bateko manifestua entzunen dugu, iritziaren tartea zabalduko dugu, Xavier Letona kazetariaren eskutik. Ariaz bestaldean daukagun laguna, adiskidea, egunon? Egunon bai. Eta Xavier, nahi duzunean itoitzekin aurrera. Itoizko urtegia egin zen eta Nafarroko ubidearen lehen fasea ere bai. Ezinbestekoa zen orduan, baina nekazariek orain ez dute beharrantza, ez dute aurre ikusitako urko purua erosten eta edo uda garesti jartzen diete. Kastejongo zentral termikoek 600 milioi euro kostatu zuten. Gaur egun horietako 2 ia geldirik daude. Gazarekin baino beste bide batzuetatik merkeago lortzen da indar elektrikoa. Ezinbestekoak ziren. Gipuzkoako Zubietako erreskailua ere ezinbestekoa da, baina populazio pixka bat txikiagoa duen Nafarroarentzat, erraustegi bat ez da ezinbestekoa. Batzuetan bada, besteetan ez. Lemoiz egin ezean jateko asak besterik ez genituela izango, zioen Xabier Arzaiuz jaunak. Eta gustura jaten ditugu, Jakoba Errekondok dio, aza familia osasungarrienetakoa dela guretzat. Nork sinisten du gaur egun gure zoriontasuna eta abiadura handiko trena loturik direnik.
Eta zazpiegitura, hala iritsi gara, 2016ra. Orain, Nafarroako gobernuarentzat arostegiako etxebizitzak dira ezinbestekoak. Ostiraletan kolaborazio ezinbestekoa Xabier Letona kazetariak egiten diguna, aio besarkada bat eta asteburuan. Berdin, baita zuei ere, agur. Metropoli Forala. Golem Zinemak, Iruñean 3 areto zure zerbitzura. Golem Baiona, Golem Yamaguchi eta Golem La Morea. Golem Zinemak. Asteburuari begira, jarriko gara segidan Metropoli Forala saioan, pantalla erraldoiaren aurrean eseriko gara, 7. arteaz gozatzeragoaz, Maialen Goñi zine kritikoaren eskutik. Egunon? Egunon. Eta esan bezalaxe, datozen egunotarako zine estrenaldiak, pelikulak, filmak aukeratu dizkiguzu, lehenik eta behin, Reis, Berlingo heroia, el héroe de Berlín. Los americanos necesitan campeones para recordar de qué son capaces. Eres el mejor. El hombre más rápido de la Tierra. Filma kanadiarra da, Berlingo 1936ko Olimpiar jokoak eta protagonista atleta bat. Bai, hori da, protagonista Jace Owens da, bera atleta estatu batuarra zen, eta, bera korrikalaria zen, parte hartzen zuen abiadura probetan, eta urte hartan, 1936ko Berlingo jokoetan, abiadura marka guztiak hautsi zituen, ezta, 5 urrezko domina eskuratu zituen, eta mundu osoan ezagun egin zen. Eta zergatik den berezia kasu honetan Jace Owens, gogoratu behar dugu 1936a, Bigarren Mundu Gerraren aurrekarizko urteak direla, ezta urte hartan, urte haietan zabaltzen ari ziren teoria batzuk, eta pixkanaka bazetorren Bigarren Mundu Gerrak ekarriko zuen guzti hori, ezta? Eta Hitlerrek, aria arrazaren nagusitasuna nolabait babesten zuen beste guztien gainean, eta kasu honetan Jace Owens afroamerikarra izanik, teoria hori zalantzan jarri zuen, eta mundu osoari erakutsi zionez, teoria horiek ez zutela oinarririk. Kasu honetan Steven James aktoreak antzeztu du Owensen papera, bera 2014ko Selma filmean aritu zen, ez protagonistaren paperean, baina bertan aritu zen, eta berak antzeztu du kasu honetan Owensen papera. Zinegilea edo zuzendaria kasu honetan Stephen Hopkins da, berak, oso ekoizte ezaguna da zuzendari izateaz gain, Predator 2 edo The Life and Death of Peter Sellers bezalako filmak zuzendu dituelako, eta bereziki telesaien alorrean ere, 24 eta Shameless telesaietan aritu delako. Ezta beraz, film hau interesgarria izango da, garaiura erretratatuko digulako, ikusuko digulako atletengan jartzen zituzten presioak eta asmoak, ezta? Eta interesgarria izango da neurri horretan, gure iraganaz ere pixka bat ezagutzeko. Atleta kalde batera utzita egin dezagun aurrera, Frantzi aldera joko dugu, bigarren filmaren titulua, Monroy, nire maitea, mi amor. ¿Tú no eres un cabrón? Pues has dudado bastante. No, porque no soy un cabrón, soy el rey de los cabrones. Drama, maitasuna, familia, protagonista, Toni. Nor da Toni? Toni da, emakume bat, 40 urte inguruko emakume bat, eta kasu honetan istripu bat izan du eskiatzen eta ospitalean dago.
Noskian, bueno, sendagileek esandakoa bete behar du, eta hori analgesikoen eragipean dagoenez, bueno, tarte bat hartuko du pixka bat Giorgiorekin duen harremana aztertzeko, ezta? Atzera joango da, harreman hori nola hasitzen ikusiko du, pixkanaka zen norabide hartu zuen, eta nola iritsi diren orain dauden puntura. Izan ere harremana, bueno, nahiko gora beratsua izan da, iskanbila askokoa, eta bueno, Tonirengan eragin handia izan du, ezta? Bere buruari galdetuko dio zergatik maite izan duen horren beste pertsona hori, norrote den benetan gizon hori, zergatik onartu zuen halako pasio harreman gogor eta itogarri bat bere bizitzan, ezta? Eta bueno, ikusiko dugu, istorio horren nondik norakoak ikusiko ditugu. Kasu honetan, Maiguen Lebesko izeneko zinegilea izan da zuzendaria, bera ezaguna da bereziki Frantzian aktore lanetan aritu izan delako urte luzez, 80ko hamarkadaz geroztik, eta bueno, azken aldian kameraren atzean aritu da, bereziki gidoigile eta zuzendari lanetan. Zuetako batzuk ziurrenik gogoratuko duzue, 2011an Poliz aurkeztu zuen, oso drama gogorra, Parisko poliziaren aurren brigadaren egunerokoa pantailaratu zuen kasu hartan, eta Canesen epaimaiaren saria jaso zuen, ezta? Oraingoan datorkigu beste pelikula gogor batekin, Emmanuel Berkot eta Vincent Cassel dira aktore nagusiak, oso ondo arituko direnak, eta bueno, hori, film gomendagarria, erabat. Amaitzeko, 3. titulua, komiko baten izena hartu duen filma, Cantinflas. Vengo por el anuncio. ¿Cómo te llamas? Mario Moreno. ¿Y a qué viniste hasta acá? Se supone que venía a boxear. A lo mejor lo tuyo no es el box. Zema pelikula egin diren Cantinflasi buruz, ezta? Cantinflasi buruzko beste lan baten aurrean gaudelako pelikula mexikarra, ezta? Bai, hori da, kasu honetan Mexikon bertan egin dioten filma izan da, Sebastián del Amo zinegile mexikarrak zuzendu zuen filma, 2014koa baita, bertan 2014an estrenatu zen, eta gero 2015ko Oscar sarietara, bueno, Mexikoren ordezkari bezala eramatekotan izan ziren, egia da etzela azken fasera igaro, eta, bueno, 5 aukeratuen artean etzela egon, baina, bueno, hor saiakera bat egin zuten. Kasu honetan Oscar Jaena da aktore katalana sartu da Cantinflasen azalean, ezta Mario Moreno komiko ezagun horren azalean, eta, bueno, kontatuko digu, zein izan zen Marioren bizitza, ez da nolabait aktore ezagun izan arte, eta ondoren ere bai. Izan ere, bueno, bera, nolabait, izaera komikoa zuen, baina aurretik, egia esan, lan ugari egin zituen, zapataria izan zen, postaria, taxista, boseatzailea, baita toreroa ere, eta bueno, izaera komiko horri esker lortu zuen Mexiko hiriko, bueno, karpa edo antzestoki txikietan aritzea, eta, bueno, mexikarrek asko estimatzen zuten, eta asko joaten ziren Cantinflas ikustera. Baina, bueno, mexikarra etzen ikusle batera izan zuen, Maito dizeneko showmana, bera Hollywoodek naritzen zen, eta ekoizle lanetan hasi nahi zuen, film txundigarri bat egin nahi zuen Hollywood iraultzeko, eta munduari itzulia 80 egunean film horren bertsioa egin zuen, ezta? Julio Verneren eleberri ezagunaren bertsioa. Eta kasu hartan, bueno, Mexikon zegoenean Cantinflasi buruz hitz egin zioten, eta erabaki zuen Cantinflas filmera ekartzea. Eta alaxe egin zuen, eta hori filmura oso ezagun egin zen bere garagian, Oscar sarietan izan zen, 5 sari eskuratu zituen, eta bueno, oraingo Cantinflas film honek kontatuko digu pixkat zein izan zen prozesura, errodaje prozesura, aurrekariak, ostekoak, eta hori guztia, ez? Bueno, mexikar komiko honen historio ezagutzeko beste film bat, izan duzun bezala, baina, bueno, interesgarria baita ere. Gaur bertan estrenatuko diren 3 pelikula, oraintxe bertan aztertu dugun Cantinflasi buruzko beste lan bat, eta horren aurretik aipatu ditugun beste biak, Monroy, Frantziarra, Nire maitea, mi amor, eta Reis, Berlingo heroia, el héroe de Berlin. Mi eskera unitz eta asteburuan pasa dezazula, aio, eta ongi izan Maialen Goñi. Aio.
Golem Zinemak, Iruñean 3 areto zure zerbitzura. Golem Baiona, Golem Yamaguchi eta Golem Lamorea. Golem Zinemak. Ni naiz zure lizentzia. Dietak egiteaz nazkatuta, zure seme-alaben elikadurak kezkatzen zaitu, edota kirolaria zara eta ezakizu zer jan. Izaskun Berasategi dietista nutrizionista, osasuna zaindu, ongi elikatuz. Informazioa 6 bederatzi, 1-5-5-8-3-5 eta izaskungidoi.nutrizion.com webgunean. Izaskun Berasategi, Eskidotzkalea 23 Iturrama, euskaraz atendituko zaitugu. Bainez dekorazion toldoak, eltxosareak, kortinak, estoreak, dekorazioa eta ehungaiak. Informazio gehiago kortinateknika.blogspot.com eta bainezdekorazion.com webgunean. Bainez Dekorazion Iratxe Monasterioa 48, Iruña. Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, neumatiko, neopreno eta txalupen konpoketa, olio aldaketa, gurpilen salmenta, Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, San Salvador bi, Borlata. Planikop, fotokopiak txuri beltzean. Fotokopiak koloretan. Planoak. Era guztietako kuadernatze lanak. Imprenta laizterra. Kamisetak. Donibane auzoaren erdi-erdian gaude. San Alberto Magno kalearen 6. Planikop, zure kopistegia. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruña. Nolako besaulki erosoa. Bai, ABC sofasen erosi dut, bikain, oso arreta ona, 11 aukera, 100 ezberdinak, orbanen kontrako oialak, familia guziarentzako paregabeko aukerak. Eta non esan duzu erosi duzula? ABC sofasen, Iratxe tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesik gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 150% deskontuarekin. Metropoli Forala. Metropoli Forala saioan, osasunaren partiden analizia CCIren eskutik. Amaikako gorria, azte auzardia, bere koloren alde borrokalaria, jarraitzailek kementsu oiukatzen diote, osasuna, aurrera, zuzara berena. Adelante Aitzina Ligako 34. jardunaldien, igandean arratsaldeko 7 eta 10 aurrera, Iberostadi futbol zelaian Mallorca Osasuna. Gazteluko plazako taldea 7. da sailkapenean, 49 punturekin, eta Balear Guarteetakoa 16. 18rekin. Partida horren atarikoa egiteko, gurekin dauzkagu tasoareko hitza webguneko bi motoreak, bi arimak, bi kazetariak. Einautagirre bengoa, egunon. Kaixo, egunon. Iñaki Berastegi, egunon zuri ere. Egunon. Bueno, ea noiz egiten dugun afari bat edo bazkari bat erretegiren batean, ez? Ba, Osasunako jokalariek atzo Martintxo izeneko erretegi sagardotegian bazkaria egin zutelako. Egin barko horrelako zerbait, demoraldi amaierari sasoiko eutxialde izateko. Bueno, bazkaria, pixka talde giroa are gehiago hobetzeko eta sendoago egiteko norgehiagoka garrantzitsu bati begira. Izan ere, azken jardunaldiotan Osasunak zailtasun handia ditu golak erdiesteko eta berdinketak besterik ez du lortzen. Premia handi xamarra dauka puntuak irunaka gehitzen asteko edo patrikaratzen asteko. Einaut, Mallorcakoa partida proposa izaten alda horretarako? Ba, zakit, egia esan Mallorca ere gol falta handiarekin dago, baina gero defentsan nahi kondo moldatzen da, eta gero gainera etxean oso sendo dabil. Bertan irabaztea oso zaila da, adibidez Leganez aruta joan zen orain dela jardunaldi batzuk eta 3 eta utxekoa jaso zuen. Beraz,
nik uste dut partida oso zaila izango dela, baina zuk esan duzu. Etxean ez da gai irabazteko azken aldian Osasuna, beraz, etxean ez baldin bada irabazten, etxetik kanpo irabazi beharko. Besta da nik uste dut, igoeraren lehia geroz eta urrunago gelituko dela. Igoera zuzenekoa jada urruntzen ari da, playoffeko postu horiek ez ditugun bistatik galtzen. Iñaki, Mallorca betik gora datorren taldea? Bai, egia esan, bereziki neguko merkatutik asko aldatu den taldea, ez? Jakingo duzunez, inbertsore estrangero bat, ez? Sartu zen, NBA-ko Phoenix Suns saskibaloi taldeko arduraduna edo jabea, eta horrek injektatu du, ez? Diru kantitate bat, eta taldea desente aldatu da, ez? Ekarri dituzte Mirandeseko jokalari honena, Lago Junior, gero Zaragozarekin truke bat ere egin zuten, Javi Rosa hutza joan zen, eta Hortuño ekarri zuen, eta taldea aldatu da, eta emaitzak erdi esten hasi da, eta pixkanaka badirudi gora doan taldea da, eta inautek esan duena, ez? Pentsa, Leganesi 3-0 irabazizion bere zeren, orduan partida gogorra izango dela imaginatzen dugu. Bentsatzekoa da, ala izanen dela, ikusteko dagoena, Martin Monrealek Arrizabalagako sorginak zerronolako eskema erabiliko duen, etxetikat, balirudike, bost gizonek osaturiko defentsaren alde eginen duela, ez da inaut? Bai, bost defentsako eskema mantendu egingo du, eta hor uste dut egingo duen aldaketa bakarra dela, Huko kendu eta Javi Plaño jarri eskuin egalean, eta gero zelai erdian Merino Uztarrian, hauen honen aurretik Roberto Torres eta Otegi, eta gero aurrean Berenguer eta Urko Bera. Eta hartara oier, egal aldatuta? Bai, hori da, ezker egalean. Hori bintzat entrenanduetan hori ikusi izan da, eta Txerren ere Karrusel Deportibo hori aipatu zuten, beraz, badirudi ezker egalean arituko dela bai. Puntaren puntan arazoak ditugu, Aristian aipatu dugu Iñaki, gola erdiesteko zailtasun ikaragarriak, dauzkatela Gazteluko plazako taldeko jokalarie, kamuts dabiltza azken partidetan, eta horra aldaketa Urko Bera estenez asmatzen ari, klasiko bat Osasunan, Nino itzuliko da, larrialdi baterako jokalaria proposa, sirena iaia berez dakarrelako, ez da? Ez dakit seguro, Urko Bera Nino Urko Bera horren argi ikusten. Badirudi entrenamenduetan horrelako probak egiten ari dela. Despistera jokatu du, ez pixkat. Baina, zuk esan duzuna, ez? Azken 4 partidetan edo Osasunak ez du garaipenik lortu, 3 berdinketa erdi etxe ditu eta 3 utxean, eta Urko Bera ematen du izan daitekela, ez? Demoraldi amaiera arteko aurrelari hori, ez? Berengerren bizkortasuna aldean duela, baina, egia esan asko neurketa azken 3 neurketa hauetan gola bagune asko izan ditu Osasunak eta ez ditu sartu, ez? Eta Urko Bera izan da, atxakatu edo hori egin zaio, ez? Azken 3 jardunaldian ez duela golik sartzen, baina azkenean taldearen arazo bat ere bada, ez? Gol falta hori. Aurrelaria bakarrik ez ditu sartu behar, egia da aurrelaria dela erreferentzia nagusia alor horretan, baina nik ni aldetik Urko Berarekiko apostua mantenduko nuke, baina Martinek esan dugun bezala despistera jokatuko du eta ez dakigu, ez? Seguro nola aterako dena maikakora. Gero ikusteko dago, deialdian nortzu sartzen diren, izan ere aste honetan juvenileko jokalari bat, Jaime Dios lehen taldearekin entrenatzen ari da, nonbait egaleko jokalaria da, abiada handikoa, Mallorcara eramanen du, eta ausartuko da Martin, ausartuko da, nik uste dut keinu hauek egitea ere gustatzen zaiola, eta konbeni zaiola gainera, Osasuna zalei asko gustatzen zaielako, edo zaizkielako. Ez dakit, sartuko den, baina nik uste dut jokalari oso interesgarria dela, ez? Askok Berengerrekin konparatzen dute, abiadura handiko jokalaria eta gero golare badu, promesa zen 12 gol sartu ditu orain arte, hori aurrelari peto-petoa izan gabe, beraz nik uste dut baintzat hartzeko jokalaria dela. Egia da oraindik 18 urte besterik ez dituela, beraz, oraindik falta zaio, baina baita ikusten da, Otegi ere oso gazta dela eta hor da bilela, ez? Referentzia izaten lehen taldean, eta, beste hainbat ere bai, Merino, Berenguer, beraz nik uste, haien oraindik aukera ez duela izango, baina aintzat hartzekoa dudari gabe. Gero, de las cosas minarturi dago, albiste txarra, baina albiste ona da denboraldiaren azken txampa honi begira, Osasunako gainontzeko jokalari guztiak jokatzeko moduan daudela, Iñaki, horrek, aukera asko ematen dizkio Martini? Bai, egia esan, aipatu behar da, Osasunak berez 18 fitxa profesional dituela, ez? Bai. Eta horrekin jokatuta, bai da jokalari guztiak... Hain zuzen ere horregatik garrantzitsua ez eukitzea minarturiko jokalariak, ez da? Bai, olako plantilla murritze batean, jokalari guztiak prest izatea, Martinentzat aukera banikoa asko zabaltzen duena, ez? Asko edo zertxo bai zikera, ez? Martinek egia esan,
aldaketa asko egin zale izan da, ez, galetan, horren izan duen jautek ez, puko aldatuko duela azte honetan Javier Flañoren gatik, eta bueno, badirudi Delasko basek min hartu duela, asteburu honetan ez dela izango, baina bueno, urrengo jardunaldietan, 18 jokalari horiek esan duguna, ez, Jaime Dios, eta Olabide, eta hauek lehenengo taldeko fitxarik ez dutenak izatea, bueno, abanikoa zabaltzen du, eta aukera gehiago daude, partida ondo ez badua, aldaketa horiek egiteko, eta, bueno, esan duguna, irabazi beharra dauka, eta gauza berriak ere probatu beharko ditu. Ea zer gertatzen den, kiniela egiten hasizkero, Eñautzuk zer esan entzenuke? Gutxete batekoa, del porterekin gertatu bezala. Hori izan zen azken garaipena, ez da? Hor Mallorcaldean. Eta minarturik edo minartuta egon gabe sartu zuen del portek. Hori izan daiteke beste galdera garrantzitsua. Ze hona zen, baina ze euskorra. Enpin, zuk zer diozu, Iñaki? Bueno, baikorra izango gara eta bat eta bikoa. Ederki, bada ea garaipen erdiesten duen Gazteluko plazako taldeak izan ere arestien esan dugun bezala premia handia dauka, puntuak irunaka batzen astekoa. Norgehiagoka Iberostadi futbolzelaian, igandearekin arratsaldeko 7 eta 4 aurrera. Ordura arte, Osasunaren inguruko informazio gehiago jasot nahi baduzue, Euskara Txukun eta ederrean jo ezazue Tasoareko hitza izeneko blogera. Estimatu dago, Iñaki, Eñaute asmatzen duzuen zuen iragarpenekin. Leia, jo. Metropoli Forala saioan, Osasunaren analizia CCIren eskutik. Entzule bikainak ditugulako Metropoli totala. Bibazue. Gora! Iruñeko zabalgunean, benta de Urriza taberna jatetxea. Etxeko otordu tradizionalak berritasun ukituarekin. Astelenetik larun batera, eguneko menua 15,80 euroan, igande eta jai egunetan, menu berezia 30 euroan. Benta de Urriza taberna jatetxea Paulino Caballero 12, erreserbak 948 15 4301 telefono zenbakia. Planikop, fotokopiak txuri beltzean. Fotokopiak koloretan. Planoak. Era guztietako kuadernatze lanak. Imprenta laesterra. Kamisetak. Donibane auzoaren erdi-erdian gaude. San Alberto Magno kalearen 6an. Planikop, zure kopistegia. Una camioneta gris. Atarrabian Manauto. Mekanika eta elektrizitatea, mantentzelan orokorra. Manauto, errondoa 2, Atarrabia. 948 33 Optika Joaquín Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquín Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquín Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruña. Apirilaren 13tik 16ra Euskal Astea, Alegria de Iruña Peñan. Asteazkenetik aurrera, Odei Magoaren ikuskizuna, Aratonat jonki baten trageriak liburuaren aurkezpena, Eneko Lazkoz eta Sustraiko Lina bertsolariak. Euskal Astea, Alegria de Iruña Peñan. Gora Iruña! Zure kaleak maite, begiradak ere. Metrópoli Forala. Metropoli Forala zeharkatzen ari garen goiz honetan geldiaditxo bat, kafe goxo bat hartzeko, konpainia honean egoteko eskuartean dugun berria egunkaria zabaldu eta Nafarroako hitza hartuko dugu. Ostiraleroko gehigarri berezian zuzendari Edurne Elizondoko azetaria. Egunon, Edurne? Egunon, peio. Lehenik eta behin, erreportaje nagusiari errepaso berezia eginen diogu, Iruñeko udalaren berdintasunaren plana hartu duzu. Bai, joan den asteko osoko bilkuran, Iruñeko udalak bere 3. berdintasun plana onartu zuen, eta, ematen du plan honek, olako iraulia ematen diola, ez da, egoerari, eta
helburu gisa jarri dituela batetikan genero ikuspegia Iruñeko udalaren politika eta jarduera guztietan txertatzea, eta hori nahiko asmo handikoa da, Iruñeko udaletik bertatik erran dutenez, eta bertzetik ere nik uste nabarmentzekoa dela parte hartze prozesu nahiko zabala izan duela, Laura Berro berdintasun zinegotziak berak arekin mintzatu gara reportajea bosatzeko, eta berak adibidez nabarmentzen zuen mugimendu feministak azken urteotan egin duen bidea, eta mugimendu horretako emakumeek ere beren protagonismo aldarrikatu dute, eta erran dute berdintasun plan hau gauzatzeko lan horretan haiek ere izan behar dutela protagonista, udala bera baino. Udalak marko hori jartzea noski ezin bertzekoa da, baino emakume taldeek ere badute zera gogo eta asmo hori, protagonista izatekoa. Hirugarren plana da, oso kerrez banago, baino aurreko biak ez dituzte garatu, ez da? Lehendabizikoa 97koa da, eta bigarrena okerrez banaiz 2010ean onartu zuten, erran izan dutenez, kasu batzutan neurriak onartu bai, baina gero garatzerakoan, beti zaitasunak izan dira, eta gauza honitz bidean gelditu dira, ez? Oraingoan ere, egiarran, nik hitzein dut batetik Esteilaseko Maria Palaziosekin, eta bertzetik emakume salerosketen kontrako ekintza elkarteko Vanessa Egiluzekin, haiek parte hartu dute prozesuan, eta haiek ere hori nabarmendu dute, hau da, asmo handikoa dela plana, hau da, haitze garrantzitsua eta agitz bide, iraultzaia, neurri batean zehazten duela, baina errealitatera seguraski egokitu beharko dela. Eta beldur dira, errealitatera egokitze horretan zer galdaiteke bidean, ezta? Iruñeko udaletik, Laura Berrok mai gainean jarri duen asmoa da, gauzatzen joatea, eta neurri guztiak martxan jartzea. Azpimarratzekoa da ere, 6 urtera begirako plan bat dela. Hau da, ez da noski gauzak ez dira egun batetik bertzera aldatuko, poliki-poliki egin barko dute aurrera, 6 urtera begirako plan bada, eta lehen neurri bezala, bai Laura Berrok iragarri zigula urten bertze berdintasun teknikari bat kontratatuko dutela Iruñeko udaletxean, barruan egin beharreko lan hori ere errazteko, eta hurrengo urtean bertze bat. Laura Berrok hain zuzen, batetikan nabarmentzen du beretzat importanteena dela, emakumeen ahalduntzearen arloan txertatu duten kontu bat dela autonomia ekonomikoarena. Hau da, emakumeek ez badute autonomia ekonomikoa, ez daukate bertze gauza honitz egiteko egoerarik eta aukerarik. Ez da, adibidez, 2014an egin zuten diagnostiko bat, berdintasunaren egoerari buruz, eta agerian gelditzen zen, hori ez, lan prekarioa honitz dituztela emakumeek, prekarietateak batez ere emakumeak jotzen dituela, etxe bizitza bat lortzeko ere arazo gehiago nork ditu, emakumeek. Orduan hori guztia, autonomia ekonomikoarekin ere badago lotuta, ezta? Eta arlo hori jo du Laura Berrok agitze garrantzitsutzat. Eta horri buruzko erreportajea, zuk esan duzun bezalaxe, Iruñeko udalaren berdintasunaren planari errepasoa, azken osoko bilkuran onartu zutena, berriz ere gogoratuko dugunez. Edurne Elizondo, mila esker gurekin izateagatik, eta hurrengo astera arte ongi izan. Eskerrik asko zuri, agur. Auzolana gustatzen zaigulako, Metropoli Korala. Metropoli Forala. Eta keadarrak irteten ziren tabernartatik goxua zen giroan. Norbaita izen kantatzen, doinu lasai bat eta ez dia. Ahots garratzez ari nauzu, etengabe. Zinen zu ez alda egia, zergatik duzu horren zurbila urtegia. Ezagutzen azo, aspaldidanik, ez dizut nahi entzun nolakorik.
Metropoli Foraleko auditorioan barneratuko gara segidan Balerdi taldeko gitarra jotzailea Toño Muro, egunon eta ongi etorri beste behin. Egunon, mila esker, eta, bueno, horretan gogo handiz etorri naizela, uste dut bai. Eta oinez gainera etorri zara. Bueno, oinez zati luze batean, bai. Gero, bidearen ardian pensatu duzu, bilabesa bat ondoan daukat. Zer eginen dut? Hartuko dut, edo ez? Denborakin daiko larri nenbilen eta... Bueno, gure gaurko artista gonbidatua, Txuma Murugarren, errenteriarra. Errenteriarra, bai. Baina bera nik uste dut bere bizitza musikala, eta bestelakoa ere uste dut egin duela gehienetan Bilbo inguruetan, ez? Uste dut. Bueno, musikaren bideo honetan aspalditik hasitakoa. Bai. Sasoi Ilunak taldearekin hasi zen, Joan de Mendeko azkena markadan, ibili zen Sasoi Ilunak hoiek grabatu zituztela, uste dut hiru LP edo, bueno, CD-ak ere. Eta bera hasi zen ja bakarlari gisa 2000 urtean, eta mende berriarekin batera, edo amaiera, azkenekoaren amaieran, eta, bueno, gauza politak egin dituela, uste dut, bada kantu egile ona, oso ahots berezia du, ez, oain entzuten ari garen kanta honetan esaten du ahots garratza duela, ez dakit, niri ez zait horren garratza iruditzen, niri pop rock munduan oso ahots berezia, berea du, eta horrekin beti ja bereizten ditugu bere kantak, oso ezagutzen ditugu bera hasi bezain pronto, ez? Ezagutzen dugu, bai, Txuma Murugarren, baino beti bigarren maila batean bezala gelditu da, ez dakit nahita egindako autua izan den, kultuzkoa bihurtzea. Bueno, euskal musika askotan ikuste du badagoela bigarren mailan, orduan, bigarren maila horretan, bigarren mailan egotea, behar bada bai, ez du inoiz arrakasta handirik izan, ez? Baina nik uste badela benetan entzuteko, zuzenan entzuteko, nik batzutan entzun dut, eta tipo oso atsegina eta dena oso ongi egiten duena, garantia duen abeslari eta konpositore bat dela uste dut. Hasieran eta horrazpitik entzuten ari garena esan duzu, ahots garratza izeneko kanta zen, eta bere lehenengo albumetik hartua nere leioak, bueno, bakarlari gisa hasi zenean, ez? Eta, bueno, oain ja nik uste dut pasatu beharko dugula bigarren kanta entzutera, bigarren albuma grabatu zuen hurrengo urtean, eta honetan ja hasi zen berarekin kolaboratzen eta orain arte ibili den oso musikari handi bat, hau bizkaitarra, Rafa Rueda, gitarra jolea, eta gero bakarlari gisa ere, ibili da Rafa Rueda, eta bigarren album horretan, 2001 urtean, Hegazkinen arima izena zuena, sartu zuen kanta nahiko adierazgarria bere maila zein den Xumea da berari gustatzen zaiona, Xumea dena, ez? Xumea kanta entzun dezagun. Xumea da nire barnean, Xumeak nire oin lurtarrak, Xumea dut jantzika, eta begien koloria Xumea halaber nere gorputz maskala, Xumeak ezurrak eta errainak, oxigenoa Xumek iragazten dutenak, Xumeak digan nere bilikak, Xumea naiz itxuraz, Xumea naiz egiaz, udaberriko graminea rotuen moduan, haize pelarekin batera, aratunat kolunkaria. Bueno, xumetasunaren himno hau egin zuen berak, eta, bueno, nik uste dut asmatzen duela bere tono horrekin, ez? Bueno, musikaren estiloa ere komentatu dezakegu, bada batzutan
Amerikanaren ukituak ditu, beste gehienetan nik uste dut, Inglaterrako iparraldeko pop, pop musika, ez dakit hor, Manchester, Liverpool eta zonalde horietan egiten den pop hori, ez? Eta, bueno, igual Eskoziarra ere bai, badu ukitu puntu bat, ez, horrekin. Eta gero, bueno, gauza bitxiagoak egin ditu, bere diskoetan sartu ditu kanta bitxi batzuk, batzutan ritmo latinoekin edo ekialdeko haizezko instrumentuekin, metalezko instrumentuekin, eta baina, bueno, nire gustatzen zaidana bada bereziki hildo hau, ez, bere hildo nagusia. Bueno, 2003 urtean argitaratu zen beste album bat, uste dut 3. izan zela, Gauak, Neskak eta Maletak izeneko LPA, eta honetan LPA CD-a, ja hasten zen kanta honekin, Borisena. Horizena itxita zegoen arratsalde hartan, ezin izan genuen txuririk hartu, eta zeure begiak nekatu ziren bapatian. Bizitzaren nekazioak emandako logure mugagabeagatik, kotxian arroz sentitzen ginen utxik. Bueno, orduan orain entzun duguna bada, intimotasun gehiago duen nolako pop kanta bat, bere ahots berezi horrekin, oso berea den timbre horrekin, ez, Txuma Murugarren ari gara entzuten, eta, bueno, bere izten da, euskal kantari, gainontzeko kantarien gandik nik uste bere izten dela oso ongi Txuma Murugarren, ez. Eta, bueno, gustokoa izan du olako kolaborazio bereziak egitea, eta 2006 urtean grabatu zuen Petxirekin eta Rafa Ruedarekin batera, grabatu zuten 6 kantuetako ez dakit nola, EP edo nola deitu daiteken, ez? EPak deitzen dira, baina EPak ziren vinilozko 4 kantuetako diskoak, bueno, 4-5 kantuekin egiten dira orain EPak, ez CD formatoan. Eta bakoitzak 2 kanta grabatu zuen, eta bere kanta bat entzunen dugu orain, Andena errazagoa da beti izeneko kantua, eta honetan normalean berak beti konposatzen egiten ditu hitzak eta musikak, baina honetan Jon Benitoren hitzak erabili zituen kantau egiteko. Andena errazagoa da beti. Zerbait hautsi zaigu, ez dakigu zer, baina zerbait hautsi zaigu. Badakit ere bestelako hitzak dituzulako, bestelako begiak eta behar ez den hizkuntza. Badakit zuk desiratutako guzia ezin eman dizudala, zerbait hautsi zaigu, ez dakigu zer, baina zerbait hautsi zaigu, ez dakigu non.
Eta, bueno, grabatu zituen mendonetako lehenengo hamarkadan grabatu zituen beste disko batzuk, baina guk azkeneko bietako albumetatik hartu ditugun kantak. Gainera hoietan nik batzuk ez ditut entzun, oso gutxi entzun ditut, hasi zen nire ustez gehiegin hasten teknikarekin eta horrekin ta niri horiek ez zaizkit bereziki gustatzen, eta berriz hartu zuen hasierako bidea, nolabait esateko pop rock hildo hori 2010 urtean B aldeko kantuak izeneko albumarekin, beti xumea, B aldea, dena da pixka bat bigarren planoan geratzea, ez? Eta, bueno, kanta albumaren izen bereko kanta entzunen dugu, Txuma Murugarrenen B aldeko kantuak. Zintzo jokatzen badut, harrituko zinateke, barruan dudan zarama guziaz. Bealdeko kantu hauek duten kiratz berbera, sumatzen baitut niga. Altzifre luzanga eta bakartiak bezainitz mantentzen dira zutik. Bealdeko kantu hauek irratian entzuten ez direnak, belarriak zikintzen dituztenak. Bealdeko kantu hautan oroimenaren zaborra biltzen da. Denborak ez du errurik, baizik eta denborarekin egiten duguna. Denbora hortan egindako huts, denbora hortan izandako galera. Bueno, bealdeko kanta hoiek irratian entzuten ez direnak agian Txuma Murugarrenen gehienak bealdekoak izan ziren, baina kanta polita ederra zen estribilloa, eta bueno, orokorrean beti honetan ere Rafa Ruedaren laguntzarekin, eta bueno, Txuma Murugarrenek ez du inoiz arrakasterik izan, eta zoritxarrez, nik uste dut agian bere diskoriko berena ez bada, obenetariko bada, grabatu duen azkena 2013 urtean 14 abesti eta 13 istorio txiki izeneko diskoa, eta honetan beste kolaboratzaile nagusi bat izan du, Angel Unzu, Iruñeko musikaria, baina beti Donostian inguruan, Donostian ere ikasi zuen, eta gitarra jotzen, eta beti euskal musikarekin harreman, naiz eta bera euskalduna izan, harreman handia izan du, beti aspaldidanik Benito Lertxundiren laguntzaile, hasiera batean Ganbara taldean ere izen, Angel Unzuk egin zituen musika batzuk, eta Txuma Murugarrenek jarri zizkien kanta hoiei hitzak, eta nik uste dut oso emaitza ederra lortu zuten, oso gustokoa izan dut nik diskoa da, eta zoritxarrez honetan ia ez zuten aurkezpenean, eta oso gutxitan jo ahal izan zuten zuzenean disko hau, 14 abesti eta 13 istorio txiki, eta horietatik entzunen dugu lehenengo kanta bada, Fortuna Bakoak. Zortean aldatzen daunezune, ez dago kateatzerik etaren atzean gabiltza, mundu zitalonetan fortuna gabeak. Aireak sartzen du, ateleioetan guiez eiteko prest beti,
ere ez baitugu lertzen, deus ere maidan eskua zortea aldatuko alda, zortea alda, zortea alda, zortea alda, zortea. Bueno, emaiozu eskua Txumamurugarren eta sortea aldatuko zaio agian. Ez? Bueno, Fortuna Bakoak kanta entzun dugu, 14 abesti eta 13 istorio txiki izeneko albumetik hartua, eta ja, amaitzeko disko beretik, orain nik uste dut dendetan edo aurkitu daitekela, pentsatzen dut, ez zuena arrakastarik izan, eta ja, lehen esan dudan moduan, baina baditu kanta zoragarriak, nik aukeratzen ditut beti nolabait irratian entzungarriagoak direnak, baina baditu bizpairu balada ere zoragarriak, eta, bueno, orduan Txumamurugarenekin amaituko dugu, bueno, egin duen azkeneko diskoa bada, bere itzulpenekin Lourridi omenaldia egin ziotenean, eta bera arduratu zen Lourriden kanta batzuk, ez dakit 10, 12 kanta horiek euskaratzen, ez, eta egiten duk sartu zuen bere bertsio bat, tapiarekin batera, eta oso kanta berezia, bueno, diska horretan. Bueno, entzun dezagun amaitzeko ja argazkiak galdu ditu Txumamurugarrenen kanta zoragarria. Nahiko artista ez ezaguna, baina era berean ezaguna ere. Espero dut ezagunagoa izatea eta gustoragokoa izatea. Ez. Gehiago ezagutzeko parada izan dugu zure eskutik Toño Muro Metropoli Foraleko auditorioan gaur. Aio eta ongi izan. Eskerrik asko. Aio, agur, hurrengo arte. Etxian azaltzen zara, nigarrez nigan nahi hauzi, eta uholdeka bizi dut zure tristura. Ta emeki, hiltzen ari naizi, ta emeki, hiltzen ari naizi. Ahaztu behar ditut behingoz, zure hitzen tristura, etxipen ilunura, urte hauetan guzietan zapaldu egin nauena, errepidean zehar noa, zena atzean utziaz, aurrean inorrez da galdu ditut argazkiak, You must remember this. Beti geldituko zaigu lizentzia. A sigh is just a sigh. Txumamurugarrenen doinuak entzunez amaitu dugu gure gaurko zeharkaldia Metropoli Foralean zehar egin dugun bidea, eta musika ere protagonista izanen da asteburu honetan. Esate baterako bihar bertan Zentralen Doktor Deseo talde handia bilbotarrak izanen dira bertan, gaueko 10:00 aurrera izanen da hori zita bat, eta bestelakoak ere izan daitezke. Asteburu on pasa eta lan egin behar balin baduzu eutsi alduzun moduan. Aio eta ongi izan, asteburuan ezkara izanen zurekin, astelenean bai, eta gaur bertan, 1:30 aurrera, Metropoli Forala ez duzu entzunen, baino bai informatiboa. Aio eta ongi izan. Taken your